Ia urtebete igaro da hauteskunde kanpainatik. Garai hartan, ezberdinen arteko elkarlanaren inguruan asko hitz egin zen. Alderdi bakoitzak bere herri programa aurkeztu zuen, eta beraz, hainbat puntutan bat egiten zuten programa horietako puntuek eta beste batzuetan ez. Herritarrek hauteskundetan botoa eman zuten eta EAJak irabazi zituen hauteskunde horiek 75 botoko aldeaz. Alde hori atera zigun EH Bilduri. Gehiengo osorik gabe aginte hartu zuten. Egoera hura ikusita EH Bildutik oposizioan kokatu genuen geure burua. Bozetan emandako mezua onartuz eta gogoz gainera. Jasotako bozka horiei erantzun duin bat emateko. Hala ere, ateratako aldea eta zinegotziko purua ikusita, argi genuen aurkeztutako herri programa garatzeko mandatua ere jaso genuela, babesa eman ziguten herritar mordo horien aldetik. Hori horrela, eta aurreko legealdian EAJari emaitza onak eman zizkion agerian gelditu arren, legealdia oposizioa gogor eginez botoak irabazi nahia pasatzeari uko egin genion. Izan ere, EAJ eta EH Bilduren herri programak konparatuta eta adostasuna agertzen genuen 40 neurri konkretu topatu genituen bi programak alderatuta. Eta ikusi genuen hori guztia Zumaiarron ongizaterako aurrepausoak izan zitezkeela. Irailean, deialdi publikoa luzatu genion Zumaiako EAJari. Hauteskunde programetan agertutakoaren arabera, adostasuna genuen 40 neurri horiek elkarlanean garatu ahal izateko. Lehia politiko guztien gainetik herrigintzan oinarrituta eta herrigintza helburu hartuta. EH Bilduk dituen arlokako lantaldeen laguntza ere eskaini genien. Eta elkarlanean puntu horiek banan-banan gauzatu zitezkela sinistuta aurrera egiteko pausoa eman genuen. 6 hilabete pasa dira ordutik eta ez dugu erantzunik jaso. Ez publikoki, ez da pribatuan ere. Eta ez hori bakarrik, 6 hilabete hauetan, udalak izandako jarrerak erakusten digu gehiengo osoa balu bezala agindu nahi duena EAJak. Beste alderdiekin, elkarlana baztertuz, eta jakina uste dugu hau herritarren kalterako dela. Batzorde gutxi egiten dira. Udalaren egitasmoen berri, gehienetan, hedabideen eta prentsaren bidez jakiten dugu. Batzorde batzuk, nahita, EH Bilduko zinegotziak lanean dauden orduetan ipintzen dira. Liberatuta egonezean, gure galdera da. Ezin alda, herriaren alde lan egin, ezin alda zinegotzi izan. Lan egiteko, herriaren alde lan egiteko eskubiderik ez aldugu guk. Plenoetan, ez da eztabaidarik egoten, ia onartu ere ez. Erabakia hartuta dago. Horrelako esamoldeak behin baino gehiagotan entzun ditugu, hori errepikatzen ari da. Eta hori, erantzuten zaigu oposizioko galderei. Aurreko legealdian lortutako adostasunak ere ez dira errespetatzen. Hor daukagu adibidez, hondakinen mailan emandako hitza nola janduen EAJak. Egin genuen elkarlanerako proposamenak beraz, ez du erantzun positiboa izan. EAJak erabaki du, lehia politikoan jarraitzea, baita horrek herritarren mesederako hainbat neurri martxan jartzea atzeratu batin badu eta ezerezean utzi badu ere. Hala ere, hala sinisten dugulako
Iruditzen zaigu EH Bilduk bestelako herrigintzan eredu bat edo modelo bat proposa dezakela. EAJak agertu duen jarrera negatibo horrek gure erabakia zuzena zela are eta garbiago erakusten du. Politika zirko mediatikoaren eremutik atera eta onura kolektiborako eremura eraman nahi dugu. Horretarako aurkeztu genituen 40 neurri konkretu haiek eta EAJak ez ditu gurekin batera garatu nahi. Gu geuk ekin beharko diogu eta prest gaude neurri horiek lantzeari. Beraz, eta laburtuz, 6 hilabeteren ondoren, EAJaren erantzunaren zain egoteari utzi egingo diogu, ulertzen dugu, hemendik aurrera gure proposamenen hartzaileak herritarrek izan behar dutela. Ez gara, geldirik geratuko, lanerako aurkeztu ginen eta lanerako prest gaude, eta udalak hartzen dituen neurrien valorazioa positiboa izan, ala negatiboa izan, hori egiteko prest gaude. Ulertzen dugu, hemen herrigintza egiteko gaudela, babes handia jaso genuela hauteskundeetan eta herri programa garatzeko ardura dugula. Egitasmo horiek prestatzeari ekingo diogu, ondoren herritarrei aurkeztu eta udalean aurrera atera daitezkeela sinistuta aurrera ateratzen saiatuko gara.